Mardle, ebatzi krimena. Krimena ebasteko 3 elementu hauek identifikatu behar dituzu. Hiltzailea, arma eta lekua. Krimena ebasteko badagola tresna potente bat, eta da logika taula bat. Jasotzen duzun informazioarekin betetzea da zure lana. Taula honetan agertzen dira susmagarriak, tokiak eta armak. Nolat bete behar dugu taula? Pista batean esaten baldin badote adibidez, detektibe logikoa konservatorian dagoela, bilatu beharko dugu non dagoen detektibe logikoa, non dagoen konservatoria, eta bi zutabe horien edo zutabe eta lerroen arteko gurutzean jarri beharko dugu marka positibo bat, tik bat, V bat. Aldiz, pista batek esaten baldin badu soka ez zegoela liburutegian, bilatu beharko dugu soka, bilatu beharko dugu liburutegia, eta horretan, gurutze horretan, isa bat jarri behar dugu. Eta bukatzeko badago urrezko arau bat. Behin V bat edo tik bat jarrita, errenkada eta zutabe horren gainerako gelaskatan isa bat jarri beharko dugu. Zerren susmagarri bat bakarrik toki bakar batean egon daiteke eta arma bakar batekin. Orduan ezin ditugu bi arma toki ezberdinetan neuki edo pertsona ezberdinak erabili. Goazen ebastera krimen bat. Goikaldean izenburua daukagu, hilketa Hollywooden. Gero daukagu zatitxo bat non deskribatzen digute zer gertatu den. Gero ditugu susmagarriak, beti 3 susmagarri izango ditugu, eta ondoan susmagarri bakoitzaren deskribapena. Hemen daukagu 2. eta 3. Hurrengoak dira tokiak edo lekuak eta 3 eszenatoki ezberdin ditugu. Kasu honetan, baino gehiela, logela eta proiekzio aretoa. Eta toki bakoitzaren deskribapena. Jarraitzen dugu armekin. 3 arma daude eta bakoitza bere ezaugarri propioekin. Eta bukatzeko zati garrantzitsuena, pistak eta probak. Hauek esango digute zer gertatu den, baino modu korapilatsu batez. Eta hemen lehen erakutsi dizuen taula logiko bat. Goazen ebastera poliki-poliki. Lehenengo pistak esaten digula Sombros Aureolinak sardezka zeraman susmagarriengan konfidantza zuela, beraz. Berak ez zuen eramaten. Goazen jakiteran orden la Sombrosa Aureolina. La Sombrosa Aureolina da ikur hori, etxano berezi hori, eta orduan berak badakigu konfidantza zaukala bestearengan. Beraz, horrek esan nahi du berak ez eramala sardezka. Hori da esan dezakeguna. Bigarren, pistak esaten dugu, Medianoche Tercero aluminiosko hodi bat astintzen jarraitzen zuen. Orduan, badakigu Medianoche Tercero da beta horreduna, eta hemen esaten dugu hodi bat astintzen zeukala. Hori da markatzen du. Eta badakigu berak ja ez zituela beste bi arma, zen pertsonai bakarra, arma bakarra hartu dezake. Eta orduan badakigu La Sombrosa Aureolina ez baldin bazuen sardezka ez odia, orduan izan beharko zuela bela erraldoi hori. Eta gauza bera esan dezakegu besteekin. Aureolina baldin badauka bela, besteak ezin dute bela hori egoki. Eta bukatzeko non gelditzen da, gelditzen zaigu dama obsidiana, dama obsidianak eraman beharko du sardezka. Ez dago beste aukerarik, bakoitzak hartu dezake arma bakar bat. 3. pistak esaten digu detektibe logikoa iritsi zenean logelan ez zegoen kandela lodirik. Hementxe daukagu logela, hementxe daukagu kandela, orduan hemen esan beharko dugu hemen ez zegoela kandela lodirik. Orduan markatzen dugu hemen. Nor zeukan kandela, hemen ez dago kandela lodirik. Goazen hurrengora. Dama obsidiana beluz gorrizko bezaulki batzuen azpian eskutatuta aurkitu zuten. Non ditugu beluz gorrizko bezaulkiak? Joaten gara gora, eta hemen ezaugarrietan ikusten dugu proiekzio aretoan zeundela beluz gorrizkoa. Orduan hemen esaten digute
dama obsidiana zegoela proiekzio gelan. Orduan, geratu beharko dugu positiboa, eta zein da dama obsidiana hauxe da, eta zegoela proiekzio gelan. Beraz, ja, automatikoki esan dezakegu, bera ez zegoela ez bainoan, bera ez zegoela logelan. Eta hemen egoteagatik esan dezakegu medianotzek ezin zuela proiekzio gelan egon, eta dama aureolina ez da ere. Vale, hemendik zerbait gehiago atera dezakegu? Vale. Nor zeukan xardezka eta non zegoen xardezka zuenak zegoen areto proiekzio aretoan. Orduan hemen esan dezakegu, hemen ere bai jarri beharko dugula positibo. Orduan jartzen dugu positibo, eta positibo hemen jartzegatik lehen bezalaxe. Badakigu bainoan ez zegoela xardezkarik, ez da ere logelan. Eta esan dezakegu ere bai, gauza bera hemendik. Orduan, proiekzio gelan zegoela xardezka, baino ez aluminuzko hodia, eta ez da ere bela handia. Beraz, hemen ikusten dugu, hemen badagoela beste hutsun bakar bat. Orduan, bela handi hau egon beharko zela nahita nahiez bainoan. Orduan, markatzen dugu positiboa, eta hemen jartzen dugu positiboa. Markatu. Orduan, hemendik esan dezakegu ja, badaukagula informazio gehiago. Hemen baldin badago bela handia, baino gelan, orduan esan dezakegu hemen ere ezin dela egon aluminozko hodia, orduan jartzen dugu hemen isa. Beraz, non egon daiteke orduan aluminozko hodia, nahita nahiez egon beharko dula logelan, zen ez dago beste aukerarik. Eta orduan ja, joaten gara osatzera beste hau. Baino gelan zer zegoen? Baino gelan zegoen bela handi hau. Nor zeukan bela handi hau? Dama aureolina. Orduan hemen jarri beharko dugu, hemen zegoela dama aureolina. Gero zer daukagu? Hemen ze daukagu, hodi aluminozko hodia. Aluminozko hodia nor zeukan? Aluminozko hodia zeukan medianoche terceroak, eta non zegoen logelan. Orduan hemen edik esan dezakegu medianoche terceroak ere bai zegoela logelan. Orduan orain hartzen ditugu faltatzen diren besteak. Orduan hemen aureolinak ezin da inoiz ez egon logela zeren badagola bainoan, eta bukatzeko esan dezakegu baita ere medianoche tercero ezin dela egon baino gela, zeren egon beharko du nahita nahiez, lehen ikusi dugun bezalaxe logelan. Bale, eta horrelasia bete dugu dena, baina oraindik falta zaigu azken pista, eta beltzez jarrita dagoenez horrek esaten du garrantzitsuena da. Gorpua marmolesko bainuontzi batean barruan zegoen. Non demontre egon daiteke bakarrik bainuontzia? Bakarrik baino gelan. Orduan, baino gelan ze arma zegoen? Arma zegoena zen bela erraldoi hau. Eta nor zegoen? Hor barruan zegoen dama aureolina. Orduan, badakigu nor den hiltzailea. Gorpua bainoan zegoen, berez, bainoan zegoen bakarra zen la asombrosa aureolina. Orduan hori idazten dugu aureolina. Ze arma erabili zuen? Kandela handia edo bela erraldoi hori. Bale, eta bukatzeko non zegoen? Lehen esan dugun bezalaxe, bainoan zegoela aureolina. Eta horretan gertatu da hilketa. Beraz ja, ebatzi dugu gure lehendabiziko misterioa. Aureolina, kandela batekin, eta bainoan. Hau zen, aurkitu behar genuen guztia. Ez da oso zaila izan, ezta? Animo, orain zuek hurrengoak.